Euskal Herriko langile publikoek erosteko ahalmena galduko dute aurten ere. Sindikatuek jakinarazi dute langile publikoen lansaria 2,5% igo nahi duela Espainiako gobernuak datorren urtean, eta 2010etik Madrilek finkatzen duenez Espainiako estatuko administrazio guztietako langile publikoen soldata igoera, Euskal Herrikoek ere igoera hori bera izango lukete. Espainiako Ogasun eta Funtzio Publikoko Ministerioak proposatu du 2022an egin zuen 2% igoera, beste 1,5%koarekin osatzea. 2023an lansariak 2,5% igotzea eta 2024an 1,2%. Horrez gain, 35 orduko lanaldian sakontzeko aukera eskaini die langileen ordezkariei eta baita barne promoziorakoa eta mugikortasunerako hobekuntzak ere. Hala azaldu zuten CESIF eta UGT sindikatuek atzo iluntzean alor horretako ministerioarekin batzartu ondoren. Pedro Azpiazu Jaurlaritzako Ogasun Sailburuak iragarri du Madrilen agindua beteko duela eta Nafarroako gobernuak berriz 3%ko igoerarekin ari dela prestatzen aurrekontuak, baina espero da Iruña ere Madrilen adosten den kopurura batzea azkenerako. Gurean Michel Lakuntza Ela sindikatuko idazkari nagusia izan dugu gaur magazinean, gonbidatu nagusi gisa, eta administrazio publikoko langileen soldata 3 urteko epean 8% igotzea lotsagarritzat jo du. Penagarria da, Azpiazu bezalako kontseilari bat ikustea esanez, hemen soldatetan egingo dena, langile publikoen soldatetan egingo dena da, Madrilek erabakitzen duenaz, halako normaltasunez, eta halako ere gordintasunarekin, onartzen herri honek ez dituela izan behar eskuduntza minimoak gauza batzuk kudeatzeko. Eta guk hemen bi gauza esaten ditugu, batetik hemen badago auzi bat, Madrilen eman behar den borroka bat, eta guk esaten dugu hemen EH Bilduk eta PNVek planteatu behar dute Madrilen hurrengo aurrekontuekin lotuta zer gertatzen den Espainiatik jarri zaigun muga honekin, Eta gero bestalde, esaten diguna Eusko Jaurlaritzari hemen, nahiz eta muga bat egon, badira ere aukerak eta badira gauzak egiteko egun egiten ez direna. Nazioarteari begira Nord Streamen gas isuri nagusia eten egin da Baltikoan, bigarrena ez, Suediak dio ihes handiaren arrastorik ez dela ikusten itsasazalean. Europako gas eskaerak 10% egingo du behera 2022 urtean nazioarteko energiaren agentziaren arabera. Gasbide horren eta Nord Stream 2-ren aurkako sabotajeak 4 gas isuri eragin zituen aurreko astean. Horietako 2 Suediako uretan gertatu dira, baina ihes nagusiak ez du burbuilarik igortzen jada. Bigarrena 30 metro diametroko azaleran sumatu daiteke Bornholm uhartetik gertu. Iparraldeko herrialde horretako agintariek iganderako aurreikusi zuten isuria amaitzea eta ihesik handienaren kasuan bete eginda epemuga. Bigarrenaren aldiz ez da horrela gertatu. Nord Stream 2 ez zuten martxan jarri bere garaian, baina hori bai metanoz beteta zeukan odia, gas hori oso kutsakorra da atmosferan eta oraindik zehazteko dago hondamendi ekologikoaren neurria isuriak direla eta bien bitartean Nord Stream gasbideen presioa egonkortu egin dela berretsi du Gazpromek. Eta Bizkaian Urdaibain eraiki asmo den Guggenheim Museo berria ere izpide dugu gaurkoan. Izan ere, Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusiak iragarri du aldundiak dagoeneko lantalde bat kontratatu duela ekimenaren arkitektura, ingurumen eta paisaia proiektua diseinatzeko eta 5 hilabete barru prest egongo dela. Bestalde esan du Guggenheim Urdaibaik hilabete batzuk baino ez dituela irekiko urtean, bisitari kupo maksimo batekin. Este museo pretende ser ejemplo en todo, también en la parte de los accesos. Eta udalerri bihurtzeko azken uneetan da Usansolo eta urriaren 15ean jaigiroko manifestazio bat egingo dute eguerdiko 12etan, Unkina plazatik abiatuta desanexioaren alde. Usansoloko bizilagunek 40 urteko ibilbidea egin dute udalerri bilakatzeko. Urte horietan behin baino gehiagotan egin dituzte herri galdeketak, baina ez dute udalerri bihurtzea lortu orain arte. Bizkaiko Foru Aldundiak desanexioaren proposamen akordioa aldeko txosten batekin eraman zuen Bizkaiko Batzar Nagusietara eta Usansolo herria plataformaren arabera ez dirudi
dirudi udalerria sortzearen aurka bozkatuko duen alderdi politikorik dagoenik. Batzar Nagusietako hurrengo bilkuran bozkatuko dute desanexioa onartzen duten ala ez, baina oraindik ez dute jarri bilkura egiteko datarik. Desanexioari buruzko hainbat herri galdeketa egin dituzte azken urteetan, aurtengo martxoan azkena 73,2,2koa izan zen parte hartzea eta 81,54 bozkatu zuten udalerri izatearen alde. Espainiako legearen arabera gutxienez 5.000 biztanle izan behar dituzte udalerri bihurtu nahi duten auzoek, baina Bizkaiko Foru arauak dio auzoak 2.500 biztanletik gorakoa izan behar duela. Egun 4.625 pertsona daude Usansolon erroldatuta. Eta politika arloan nazioartera begira bozkatu zuten brasildarrek atzo eta PT langileen alderdiko presidente gai aurrerakoiak Lulak lortu zituen boto gehien. 48,4, baina ezin izan du 50% langa gainditu ordea eta horren bestez Jair Bolsonarorekin lehiatuko da bozen bigarren itzulian, datorren urriaren 30ean behin-behineko presidente ultraeskuindarrak botoen 43,2 bildu ditu, kontuan hartuta inkestak zerari ziren adierazten. Bolsonaro kanpainan ibili da aisatzen iruzurraren mamua eta esan izan du ez zela fio hautesontzi elektronikoez. Ez du Lularen garaipena aitortu, baina emaitzak onartu ditu alderdi liberaleko presidente gaiak. Latinoamerikako potentzia ekonomiko nagusian 156 milioi pertsona zuten bozkatzeko aukera eta botoa ematea derrigorrezkoa den arren abstentzioa 20,9koa izan da. 1988 geroztiko handiena. 1985 demokrazia berrezarri zutenetik, Fernando Enrique Cardoso soilik lortu zuen hauteskundeak lehen itzulian irabaztea. Inkestek iragartzen zutena baino tartestuagoa izan da bi hautagaien artean eta hala ikusteko dago zer gertatuko den urriaren 30ean bigarren itzulian. Nazioarteko gaiekin jarraiki, Kataluniako independentismoak alderdien arteko zatiketa ageriko batek blaitutako giroan oroitu du 2017ko urriaren batean ezarri zuen mugarri politikoa autodeterminazio erreferendunaren 5. urteurrenean. Esquerra Republicana eta Junts per Kataluniaren arteko desadostasunek hausteko zorian utzi dute bien arteko koalizio gobernua, baina zatiketa ez alderdien artekoa bakarrik. Urriaren 1. 5. urteurreneko ekitaldi nagusian argi adierazi ziren mobilizatu ziren herritarren arteko jarrera kontrajarriak ere. Ekitaldi bateratua izan zen, baina ez batua, batzuek txistuz eta gaitzespen oiuz hartu zituzten Carme Forcadell Kataluniako parlamentuko presidente ohia, Marta Rovira erbesteratua eta Xabier Antik Omnium kulturaleko presidentea. Txaloak bai bozgoragailuetatik Junts per Kataluniako erbesteratuen izenak aipatu zirenean eta sarritan entzun ziren gobernuaren dimisioa eskatzeko oihuak, baita Puigdemont gure presidentea leloa ere. Hain zuzen, giro horretan egin zuen Carles Puigdemont Kataluniako presidente ohiak bere hitzaldia bideokonferentzia bidez. Txalo gehien jaso zuen diskurtsoa izan zen eta eskari zehatz egin zion Generalitateari bete dezala urriaren 1. agindu demokratikoa. Gauzak horrela, Kataluniako gobernuaren lehertutako kritikak oraingoz ez du konpontzeko itxurarik. Pere Aragonez Generalitateko presidenteak ez du ontzat eman Junts per Kat gobernukideak mahai gainean jarritako azken proposamena. Horrek Jordi Puigneró atzera berriz presidente orde izendatzea eskatzen ez badu ere. Hala jakinarazi du gaur Puignerok berak ostegunean eta ostiralean galdetuko die Junts per Kataluniak bere militantei Kataluniako gobernuan jarraitu nahi duten edo ez, eta egingo dieten galdera zehazten ari da alderdiko buruzagitza orain. Arratsaldean egin dute prentsaurrekoa galderaren berri emateko. Kontsulten emaitzak jaso bezain pronto jakinaraziko du Junts per Katek Kataluniako gobernuaren parte izaten jarraituko duen edo ez. Eta gurera bueltan, lerroburuekin bukatzeko kulturan, Afrikar Zinemen Euskal Jaialdiaren 2. edizioa Arabako hiriburuan izango da gaurtik hasita eta urriaren 8 arte. Afrikan barneratzeko eta istorio pertsonalak ezagutzeko aukera ematen du ekimen honek. Baba Ayat Sahara Gasteiz elkarteko kidea da.
Bueno, nosotros estamos intentando que esto sirva para romper puentes. No queremos que haya ninguna distinción en ninguna parte del mundo, vamos, y menos dentro de lo que es el continente africano. Arratsaldeon, lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Euskal Herriko langile publikoen soldatak 3 urtean 8% igotzea proposatu du Espainiako gobernuak estatu mailan. Elak eta labek ez dute onartzen Espainiako gobernuaren murrizketa hori. Aiara Durreta. Euskal Herriko langile publikoek erosteko ahalmena galdu dute aurten ere. Bada Espainiako gobernuak zerbitzu publikoko langileen soldatak 3,5% igotzea proposatu du aurten, 2,5% 2023an eta 2,2% 2024an. Jaurlaritzak aurreratu du igoera berdina ezarriko duela. Nafarroako gobernuak aldiz soldatak 3% igota prestatzen ari da aurrekontuan. Proposamenak horrez gain, lanaldia asteko 35 ordura murriztea aurre ikusten du, baita hobekuntzak ere barne promoziorako, mugikortasunerako eta sarbiderako. Hala, Antonio Garamendi, COE, Espainiako patronaleko presidenteak nabarmendu duenez, proposatako soldata igoera erreferentzia bat izango da enpresa buruek soldatak eguneratzeko. Bien bitartean, Elak eta Labek salatu dute Espainia mailan igoera hori egitea. Gaiz aldatuta kaleak hartu dituzte berriz gaurkoan pentsiodunek. Gainera larunbatean adineko pertsonen nazioarteko egunaren harira manifestazioa ere egin zuen mugimenduak. Aiara Durreta kazetaria izan da gaur Bilboko elkarretaratzean. Euskal Herriko pentsionen borrokak ez dueten ikastelo legez, elkarretaratzeak egin dituzte Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan. Asteburuan gainera adineko pertsonen nazioarteko egunen harira, pentsiodunek manifestazioak egin zituzten Euskal Herriko hiriburuetan. Eta zertarako, behin eta berriz adierazteko, pentsiodunak eta adineko jendea eskubideak berberak dauzkagu beste dozein pertsona bezala. Laguntza sozio-sanitario publikoa, kalitatezkoa eta hurbilekoa eskatu zuten. Pentsionitzat eta adineko jendearentzat zerbitzu publiko duinak edukitzea. Ospitaleak, zahar-egoitzak eta beste zerbitzu batzuk batez ere gure adinako jendearentzat ezinbestekoak direla bizitza duina edukitzeko edo garatzeko. Gogoratu dute halaber, Euskal Herrian 1.000 eurotik berako pentsioa duten 225.000 pertsona daudela, eta horietako 10tik 8 emakumeak direla. Bada 1.080 euroko gutxieneko pentsioak ezartzeko beharra azpimarratu dute beste behin ere. Eta behin eta berriz, gogorra da errekonozitzea, Euskal Herrian 222.000 229 pentsiodunak 1.000 eurotik azpitik daudela. Eta horien artean 10tik 8 emakumeak. Orduan ikusten dituzunean datu horiek ondo ulertzen da zergatik eskatzen duguna gutxieneko pentsio moduan 1.080. Lan gatazketara salto ArcelorMittalek eta UGT Comisiones Obreras eta USO sindikatuek 2022ko abenduaren 31 arteko aldi baterako enplegu erregulazio espedientea aplikatzea adostu dute. Elak aldiz uko egin dio beste behin ere erregulazio espedienteari. Zer gehiago dakigu honi buruz, Aiara? ArcelorMittalek, UGT, Comisiones Obreras eta USO sindikatuek 2022ko abenduaren 31 arteko aldi baterako erregulazio espedientea ezartzea adostu dute. Urteko soldata gordinaren 80% bermatuko die enpresak langilei. Ekoizpenaren beherakadaren arabera aplikatuko da erregulazio espedientea,
Etxebarrin 120%, Lesakan 160% eta Olabarria Bergaran 120%. Bestalde, elak uko egin dio beste behin ere enplegu erregulazio espedienteari. Uste baitu enpresak mekanismo hori egituraz erabiltzen duela. Esateko ez da izan sorpresa bat, espediente honen bukaera, oso itxurazkoa izaten da enpresa honetan azkenean UGT komisionesek eta usok horrelako akordioak sinatzea. Bueno, guke hasieratik esan genduna, kontestua jartzeko ArcelorMittalek aurreko urtean 13.000 milioi euro irabazi zituen mundu mailan, oso urte ona izan zen, Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo, eta aurten ere oso urte ona izaten ari da. Nola ez, enpresa eta lantoki asko dauzka, eta batzuetan, lehen ez gainezka egon daitezke, eta beste batzuetan, momentu batzuetan lankarga horiek jeitsi egiten dira. Ez dago justifikazio gure ustetan espedienterako, eta dena esateko uste dugu zuzendaritzak hori badakiela. Globoko banatzaileak, langileak direla eta ez autonomoak aldarrikatu du beste behin LAB sindikatuak. Hain zuzen ere, Globoko langileen eskubideak bermatzeko ekimen juridiko bat aurkeztu du LABek eta horren azalpenak eman ditu goiz honetan Garbiñe Aranburu idazkari nagusiak. Kontratazioan ematen ari den iruzur hori onartzea eta beraiek duten lan harreman eredu hori besteren konturako langileak direla aitortzea. Eta horretarako, gizarte segurantzan beste langileen eskubideekin parekatuz lan egiteko duten eskubide hori aitortzea izan da lehen helburua. Eta bigarren helburua izan da, langile hauentzako negoziazio kolektiborako duten eskubidea aitortzea eta lan baldintzak arautzeko marko arautu bat ezartzeko borroka edo apustua, ez? Eta ekonomiaren bueltakoekin bukatzeko, Siemens Gamesa eolikoen konpainiak 2009 kaleratze iragarri ditu azken astean. LABek jakinarazi du Siemens Gamesan Asteasuko lantokian zuzendaritzarekin lanituna berritzeko akordioa lortu dutela. Asteasuko lantokian LABek gehiengoa du 7 ordezkarirekin. Uztailean langileek 5 eguneko lanuztea egin zuten euren etorkizuna bermatuko zuen akordioaren bila. Siemens Gamesa eolikoen konpainiak 2009 kaleratze iragarri ditu. Egun Alemaniako zuzendaritzak 5 planta ditu Euskal Herrian eta horietan 2000 langile inguruk lan egiten dute, gehienak Nafarroan 1800 alegia. Langileen ordezkariekin neurriak landu nahi dituela adierazi du zuzendaritzak prentza oharbidez. Elak hala ere salatu duenez, zuzendaritzak ez die behar besteko informazio eman, eta artean kaleratzen berri mezu bidez izan dutela ohartarazi duelak. Salatzen dugu nola, email batez enteratu gara, eta aldi berean notizia prentza filtratu da. Logikoki gure lankideak oso kezkatuak daude, logikoa denez, eta guk ez daukagu informazio gehiago. Ez dakigu zenbat kaleratze izango diren Euskal Herrian, ez dakigu noiz edukiko dugun hurrengo bilera, ez daukagu informazio, benerako informazio. 3 egunez ekotopaketak egin dituzte Portugaleten, krisi ekosoziala erdigunean jarriz, 500 parte hartzaile inguru izan dira eta behin jardunaldiak amaituta, asteburuan bildutako borroka eta indarrei jarraipena eta forma emango dien tresna baten beharra azpimarratu dute. Eragile berri bat sortzeko lanean arituko dira datozen hilabeteetan. Udane Arbeo. Portugaleten ostiraletik igandera egin dituzten jardunaldi amaiera heldu zaie, baina ekotopaketak bukatu arren hasi besterik ez da egin. Bertan 500 parte hartzaile inguruk eren dituzten hazien bidez eredu ekologiko bateratua eta sendoa eraikiko baitute Euskal Herrian. Proposamen batekin itxi dute jardunaldiz beteriko asteburua. Erakunde ekologista indartsoa sortza litzateke hurrengo pausoa. Krisi ekosozialaren aurran ahotsak eta diskurtsoak bilduko dituen tresna bat izateko helburuarekin eta antolatzeko dinamika bateratu bat abian jartzeko asmoz. Ekotopaketen lehen egunean galdera bat planteatu zitzaien bertaratu zirenei. Behar aldu Hego Euskal Herriak tresna, eragile, alderdi, plataforma ekologista berri bat?
Horri erantzun aurretik 3 egunez eztabaidatzeko mahai inguruetan parte hartzeko eta krisi ekosozialaren inguruan informatzeko eta sakontzeko aukera izan dute. Behin amaituta jardunaldi horien inguruan bildutako borroka eta indarrei jarraipena eta forma emango dien tresna baten beharra azpimarratu dute, eta begionez ikusi dute eragile berri bat sortzeko dinamika komun bat sortzea. Ildo horretan zehaztu dute datozen hilabeteetan lan dinamika bat irekiko dela tresna hori nola konfiguratu aztertzeko, 3 egunotan bildutako indar guztia bideratzeko. Egia da dagoeneko talde ekologista ugari eta 100 mugimendu daudela tokiko edo sektoreko proiektuen inguruan antolatuta, baina denak batuz eta borroken aberastasun horri eutsiz, politikariak eta gizartea interpelatuko dituen mugimendu indartsu bat eraiki nahi da. Eragile ekologista berri horri begira kontuan hartu beharreko jarraibide batzuk zehaztu dituzte, sentsibilitate eta borroka ezberdinek bat egingo baitute bertan. Tratu onaren errespetuaren eta espazio seguruen gainean erekitako militantzia eredua azpimarratu dute, feminismoaz ikasiz baita herriaren kontzientziatik lan egiteko eta oligopolioei lotutako komunikabidetatik zabaltzen diren mezuak zalantzan jartzeko beharra ere. Eta hurrengo dinamika komun horren ardatzetako batzuk, energia subiranotasuna, krisi klimatikoak, gai sozialak eta lan munduarekin lotutakoak izango dira besteak beste. Esan dugu ere, Urdaibain eraiki asmo den Guggenheim museoaren inguruan xetasunak eman dituela Unai Rementeria Bizkaiko ahaldun nagusiak eta azaldu du Guggenheim Urdaibaik hilabete batzuk baino ez dituela irekiko urtean bisitari kupo maksimoarekin, bestalde iragarri du aldundiak dagoeneko lantalde bat kontratatu duela ekimenaren arkitektura, ingurumen eta paisaia proiektua diseinatzeko eta 5 hilabete barru prest egongo dela. Udane Arbeok azalduko digu. Badirudi aurrera doala Urdaibain eraiki nahi den Guggenheim museo berriaren proiektua. Urdaibaiko biosferan kokatu nahi dena Gernikatik 5 kilometrotara. Unai Rementeria Bizkaiko ahaldun nagusiak iragarritakoaren arabera, Guggenheim Urdaibai urtean hilabete batzuetan besterik ez da irekiko, eta bisitari kopuru mugatua izango du. Bestalde museoa garatzeko planaren inguruko xehetasunak eman ditu, eta 5 hilabete barru egitasmoaren oinarriak prest egongo dira. El museo ha contratado un equipo internacional de prestigio para trabajar las bases mínimas del proyecto y el pliego arquitectónico, medioambiental y paisajístico. Aldundiko buruak adierazi du proiektuak aurrera jarraitzeko Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzen jarraitu behar dutela. Bai ingurumenaren arloan eredu jasangarria ezartzeko eta Urdaibai erreserba zaintzeko, bai garraioen arloan Aldundi eta Eusko Jaurlaritzako garraio saila museora trenez joateko modurik hoberena aurkitu nahian dabiltza. Este museo pretende ser ejemplo en todo, también en la parte de los accesos. Ildo horretan ingurumena izpide proiektuak Urdaibairekin erabateko errespetua izango duela azpimarratu du ahaldun nagusiak. Hori ala museoa urtean hilabete jakin batzuetan bakarrik irekitzeko asmoa dute, eta gehienezko bisitari kopura ezarriko da. Sarbidea gainera oinez, bizikletaz edo trenez bakarrik egin ahalko da, ezingo da autoz joan. Kultura arlora salto aipatu dugu lerroburuetan ere. Gaur da astekoa Afrikar Zinemen Euskal Jaialdiaren 2. edizioa Gasteizen. Nerea Garzia. Afrikaldia Jaialdiak 2. edizioa antolatu du eta Gasteizen 12 bat emanaldi eskainiko ditu. Afrikan barneratzeko aukera izango dugu. Aurten hausnarketa sakona egitea nahi dute, eta hasieratik hausnarketa egitera deitu dute edizio honetako kartelarekin. Atal ofizialak fikziozko 6 film luze eta 6 dokumental proiektatuko ditu. Azpimarratzekoa da ekoizpen lanetan 20 herrialde baino gehiago sartuta daudela. Filmen artean estatu mailan estreinatuko dituzten 3 lan daude. Gainerako filmak Euskadin lehen aldiz eskainiko dira. Bueno, nosotros estamos intentando que esto sirva para romper puentes. No queremos que haya ninguna distinción en ninguna parte del mundo, vamos, y menos dentro de lo que es el continente africano. Florida Zinema Aretoa eta Montermoso jauregia izango dira jaialdiko agertokiak. Lehenengoan filmak proiektatuko dira eta bigarrenean berriz sektore profesionalentzako topagunea izango da eta bertan estatuko gonbidatuak bilduko dira.
Gainera, aurten jardunaldi akademikoak egingo dira, Afrikako kultura EHUko ikasleen gana gerturatzeko asmoz eta Arabako kampusean 4 film eskainiko dira. Eta Teatro Dix jaialdiak antzerki komunitarioaren unibertsoari ateak irekitzen dizki Iruñean, kulturanistasuna, bizikidetza eta migrazioen gaiak izango ditu ardatz. Desde esta idea de la escena como un lugar que puede propiciar el encuentro, la empatía, la conexión y dar voz a otras historias, desde esa mirada es desde las que estamos articulando uno de los talleres que toman forma dentro de Teatro Dix, que tiene que ver con creación comunitaria en torno a los temas de la interculturalidad y la convivencia. El valor y la importancia que tiene el ámbito de la cultura para promover y ayudar y facilitar a todas aquellas personas que se encuentran en una situación de vulnerabilidad y de exclusión social, lo que es la participación social, que es uno de los ejes importantes de integración social, pero luego también hacer ver al resto de la sociedad el valor que tienen estas personas. Eta kiroletan, ostiral honetan urriak 7 hasiko da denboraldiko lehen txapelketa eskuzko pilota enpresen ligaren lautardikoa. Hilabete eta erdi iraungo du, azaroaren 20an jokatuko baitute finala Bilbon, Miribillako pilotalekuan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro11.eus atarian, gero arte. Thank you.